Biharko Zumaiara boga iruditzen zaigu dela lanketa bat edo prozesu bat oso garrantzitsua dena, gaur egungo Zumaiko egoera ikusita zein den. Jakin beharra dakau, azken prozesu bat martxan edo izan zala 80ko hamarkadan. Urte batzuia pasatu dira eta prozesuarek markatutako helburuak gauzatu dira. Eta zaharkituta edo, beste prozesua martxan jartzia beharrezkoa ikuste gendun, Zumaiak behar zuen, eta prozesu honek eman digun emaitza, ez? Oso gustura gaude emandako jasotako dokumentazioakin eta informazioakin, parte hartzia oso handia izan da, oso interesgarria, eta oso gustura gaude lagunduko digu etorkizuneko Zumaia aurre ematen, ez? Edozein erabaki hartu baino lehen garrantzitsua da egoeraren berri izatea eta herritarrek zer nahi duten ere ikustea. Orduan, denen artean, erabaki bat hartzerakoan, denen artean gabeziak detektatu, ilusioak zeintzu diren, helburuak dena batu, eta ez agintaria bakarrik, ez? Herritarrekin batera egiteko prozesu bat honek horretarako bidea ematen du, eta ni uste oso proiektu polita izan dela, ze jende asko hartu du parte, eta ikusi da sintonia badagoela, gainera agintariek ikusi, teknikariek detektatuta dituzten gabezi eta bidea zein izan behar duen erabakitzerako orduan herritarrek nahi dutenarekin. Como bien dice el propio título del plan estratégico, estamos hablando, ¿no?, de Zumaya 2015, Zumaya 2025, 10 años. El origen, yo creo, y lo importante es ver qué Zumaya tenemos a día de hoy. Para eso ha sido, la verdad, importantísimo, porque hemos conseguido tener una fotografía global, ¿no?, de la situación del municipio a día de hoy, desde ámbitos muy diferentes, desde el ámbito de la industria, del urbanismo, de la cultura, de los servicios sociales, etcétera, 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 ¿no? Entonces ha sido fundamental. Prozesuan, lau arloren inguruan jardun dugu lanean, gaiak izan dira lurralde antolamendua eta ingurumena, zerbitzuak eta ekipamenduak, herrigintza eta elkarbizitza eta garapen ekonomikoa. Guztira, ia 200 pertsonek parte hartu dute prozesuan, guztira 18 bilera inguru izan dira, eta prozesua anitza izan dela esan dezakegu parte hartzearen ikuspegitik. Emakumezkoen parte hartzea 47% izan da, bataz beste, gizonezkoena 53%, jatorri desberdineko jendea parte hartu du, hizkuntza komunitate desberdinak, adin ezberdinak, disiplina ezberdinak, zentzu horretan prozesua aberatza eta anitza izan dela esan dezakegu. Abia puntua zen aurkitzen ginela momentu batian, Zumaiko arauz legez, Zumaiko arauz subsidiarioak berritu beharra geneukala. Eta orduan, prozesu hortan martxan jarri aurretikan, erabaki izan, egoki ikusi izan, plan estrategiko bat garatzia. Ez irigintzar arloa bakarrik kontuera eukita, baizik eta ikuspegi global bat izateko ze Zumaia nahi ginen etorkizuneako. Etorkizunerako Zumaiarako bidean aurrera egiteko 4 lerro estrategiko zehaztu dira. 4 lerro hauek garatzeko 18 helburu estrategiko zehaztu dira, eta helburu hauekin aurrera egiteko 80 proiektu. 80 proiektu hauetan xehetasunetan edo sartu gabe, lehenengo lerro estrategikoarekin, bizitzeko herriarekin lotuta dauden helburuek, zer ikusia dute herri plangintzarekin, auzoen birgaitzarekin, irisgarritasunarekin, azpiegiturekin, ondarearen kudeaketarekin, naturguneak, landa eremua, ingurumena, udalak berak eskaintzen dituen zerbitzuak eta herriaren beraren segurtasunarekin. Bizitzeko herria aipatzen denean batetik dago bizitz kalidadea eta oinezkoak, mugikortasuna eta herrian nola mugitzen gean eta hori bermatzeko neurriak hartzea, peatonalizazioetaz hitz egin da, lehentasuna pertsonei ematea hainbat tokitan gaur egun kotxeek bereziki kolonizatuta dauzkatenak, eta beste alde batetik lehenestu behar diala lehendik dauden azpiegitura berritzea, kiroldegia, azpiegitura berriak egin beharrean pixkat lehenestea daudenak ondo mantendu eta berritzea. Eskola txikiegia geratzen ari da, oain guraso elkartea udalarekin eta Eusko Jaurlaritzarekin daude hitz egiten aber nola lortuko dugun eskola handitzen,
eta gero behar ditugu herrian kirola egiteko espazioak eta elkargune gehiago. Eta beste alde batetik baita ere aipatu da, auzoen arteko oreka, ez auzo bakoitzak bizigarritasun baldintzak nola hobetu, bai irisgarritasuna, bai azpiegitura mailan eta ekipamendu mailan nola hornituta dauden, da pixkat oreka hori herrian zehar bermatzea. Hausnarketa prozesu bezala beharrezkoa iruditzen zait eta ondo ikusten dut. Oain gu edo ni landa eremuko auzo bateko biztanle bezala, iruditu zait pixkat hausnarketa hortatikan kanpo gelditu gehala. Hurbile honarren urrun gaudenez, berezitasunak dazkau, azpiegitura aldetik ez dakau herriguneak dakana, zerbitzuak ere ez, orduan pixkat hausnarketa egin behar izan dugu gehiengoari begira, eta normala dan bezala gu gutxiengoa gea, eta orduan pixkat iruditu zait kanpo gelditu gehala. Esatearren igual, agian guk egin beharko genuken lana izango litzake beste eremu batetik. Auzoan bertan landu, ze behar ditugun, ze ikusten deun, eta gero horrekin ja udalera zuzendu, baino ja gure ikuspuntutikan. Bigarren lerroan lan egiteko herrian, lanpostu berriak sortzeko helburua zehaztu dira, lan baldintzako betzekoa, enpresen lehiakortasuna areagotzeakoa, ekintzailetza sustatu eta jarduera ekonomikoen dibertsifikazioa. Industria aldetikan leku fuertea da, garapen aldetikan indarra egin behar da pixka bat hor mantentzeko enpresen mundu hori, eta lanak sortzeko ere lan hortan jarraitu behar da, ez? Lanak sortzea ez da inerreza, eta azkenean pixka lortu behar da enpresen arteko laguntza hori, eta referentzi bezala garrantzi iruditzen zait hemen atera diren kontuak, adibidez plan estrategikoan komentatzen da nola egin behar den talde bat, bai herriaren eta enpresen arteko taldeak sortzea, hor beraien arteko interesak eta amankomuna lortzeko, eta bertan lan egiteko. Pertsonalki baloratuko nuke gure arloan beste herritan, baino nekazaritza alorreko jendeak gehiago parte hartu dula, eta nolabait Zumaia ikuste dugu aspektu edo arlo, lehenengo sektore arloa ez daukala hainbeste indar, baina gero ikuste dugu jendeak zer nolako lotura daukan lurrarekiko eta nekazaritzarekiko eta hoi mantentzea gustatuko litzaiokeela. Ordu nabarmendu nahi nuke, ez da iruditzen zaigun zerbait urria edo txikia izan, garrantzia handia daukala bertako biztanlegoentzako. Orduan, nik kontentu gelditu naiz ikuspegi hori ondo eslatu dalako gero prozesu guztin. Beti kontuan izaten ditugunak, turismoa edo ekonomia edo lana, danan arazo bat bezala da, orduan kontutan hartu behar da ze gauza egin daitezken. Horietako batzuk atera dira garrantzitsuak, nik uste eta azkenean ikusi behar da nola martxan jartzen diren, baina gazteen aldetikan eta berrikuntza aldetik edo enpresa berriak sortzeko aldetikan, hemen nolabaiteko eremu bat sortzea, leku bat non coworking egin daiteken, talde desberdinak elkartu edo ideia desberdinak dituztenak enpresa sortzeko, beraien artean, baiuton leku bat koste gutxiagorekin eta beraien erlazioa mantenduz, enpresak aurrera ateratzeko lana egitea. Hirugarren lerroan, elkarbizitzeko herrian, elkarbizitza, elkartasuna dira helburu, herri bizia, dinamikoagoa egitea eta euskara eta berdintasunarekin lotutako helburuak ere bai. Talde asko daudela Zumaian, ONG modukoak, era desberdinetakoak, eta zerbait helburu konkretu batekin lan egiten ari dianak, eta hori niretzako herriarentzat oso aberasgarria da. 4 ikastetxeak, Oikikoa, herri eskola, institutua eta Maria Togose, era koordinatu batean lan egiten digula, hainbat programa aurrera eramaten. Tengo ganas de participar. A mí me parece estupendo y bueno, que compartimos cosas juntos, africanas y somos afro-vascos de Zumaya y la gente de Zumaya es muy amable y de verdad estamos muy contentos y muy a gusto. A mí ese plan me gustaría muchísimo, que siempre seguimos participando, que nos animan mis compañeros también que vengan cada vez a participar y hacemos, cada día aprende cosas, escucha cosas y de verdad me gustaría mucho que animan todos como yo también para participamos cosas juntos. Gustatu zaidan gauza bat izan da jende desberdinez biltzea. Oso era guztietako jendea biltzea gai baten aurrean, onbai baten inguruan, hori batetikan. Bestetikan, niretzako izan dugun lasaitasuna, hitz egiteko momentuan, hizkuntza aldetikan erderaz euskeraz nahaztuta, niretzako hori da baloratu behar dana,
eta niretzako aportazioak, ekarpenak niretzako oso interesgarriak izan dira. Amaitzeko mundura irekitako herrian, turismoari lotutako helburuak sartzen dira bete-betean, eta herriaren loturak bai gertukoak eta bai urrutikoak edo nazioartekoak ere. Zumaian bai kanpoko itxura eta bai etorkizuneko beharrak, bai bertan egingo dian hitzein da turismoa eta hitzein da taberna eta ostelaritzak eta behar dituzten beharrak, eta horrekin etxokatzeko herritarrak ze oztopo aurkituko dituzten, bizitza normala ez galtzeko. Ongizatea eta turismoa eta industria horiek talka egiteko eta guztiok leku polita eta eroso batean bizi ahal izateko. Flitxarena dugula eta parkeak kontutan hartuta, usten dut Zumaiak gauza asko egitea daukala, esplotazio gehiagi izan gabe, baina jendea erakarriz. Eta lan hortan egitea eta murgilduta egotea herriak esaten duenarekin kontutan hartuz, garrantzitsu zai planak hori kontutan izatea. Eztabaida batzean, zen motako turismoa sustatu behar dugun, noraino dan sostenigarria eta horren muga nun jarri. Hori izan da eztabaida nagusitako bat. Alde batetik esaten da ez turismo bultzatu behar da, horko jardueratik ateatzen denetekina, eta bestetik bai dago sentsazioa azkeneko urtetan asko igo dela turismoa, ez dakit baloratzen dakigun horren inpaktu reala zein dan, eta orduan pixkat horren arira eztabaida bai sortu da. Eta nik uste dana bezala dagoela orekan. Eta oreka bilatzen ez da erresa izango. Eta hortarako bai jarri behar direla adierazle batzuk, neurtu inpaktuak, jendea zenbat ikusi behar da hori bai ikusi dela, neurtu beharreko zerbait dela. Zumaiara boga lema hori izugarri gustatu zitzaidan, baina nola ez. Bizitzeko herria, elkar bizitzeko herria, lan egiteko herria eta mundua irekia dagoen herri bat. Baina alde berean oso polita iruditu zait lema, baina zizaia hau guztia lortzea. Ondorio nagusi bat esan nuke, lan asko dago laiteko, bai udal teknikariak, bai herritar guztiak, gabezi eta bihar asko ikuste jalako, baina etorkizunean ikuspuntu positibo bat eduki behar da, eta danan artean lan asko inberko deula. Nei uste zait hor atera diala hainbat eta hainbat proiektu, oain gauzatzen hasi behar geanak, eta hau dela bakarrik hasiera. Oain hemendik aurrea dela lanen oain hasiko gehala, eta pixkat animatzea baita oain arte bezala jarraitzen prozesu hortan berdin. Lehenbizi herritarrekin landu dira proiektuen lehentasunak, herritarrek lehentasun txikiko, ertaineko eta lehentasun handia duten proiektuak aukeratu dituzte, ondoren ariketa berdina teknikariekin eginda, eta batzorde politikoak guzti hori kontuan hartu dau proiektuak aztertzerakoan eta programatzerakoan. Seremos ya los políticos dentro del ayuntamiento, quienes tenemos que ver, y el plan estratégico nos ha dado una cantidad de datos inmensos, qué recursos económicos tenemos y cómo destinarlos a esa Zumaya del futuro del 2025, y creo que se va a conseguir y va a salir algo realmente importante en el que todo el mundo se sienta representado, que es lo fundamental. Oso garbi identifikatu dira, hori plan orokorrean mugikortasuna, irisgarritasuna, hondakinen gaia, hori bai, naturaren zaintzarekin kutsadura eta horiek zaindu behar dira, ibaien egoera eta ibaien inguruko plangintza guztia, gizarte gaiak bereziki, eta turismoaren gaia. Bai, bereziki hori nabarmenduko nuke. Nik nabarmenduko nuke oso jasoan emaitzak izan diala teknikariak hartu dute parte, adituak ere bai, herritarrak ere bai, eta nik somatu dut olako sintonia bat edo arazoak edo behar herrian somatzen ditugun beharrak nahiko sintonia ondala, eta talde politikoen artean ere, bai, orokorrean ikusten dut sintonia ondia ondala, eta iruditzen oso garrantzitsua dela, ze horrek, suposatzen da, ez dela izango liskarra hondikan, edo eztabaida hondikan, jasotako informazio hori errealitatera ekartzea,
eskerrak eman parte hartu duten herritar guztiei, ze jende askok parte hartu du eta arlo guztietakoak, orduan hori oso garrantzitsua da horrelako plan batean gabeziak eta helburuak zehazterakoan. Orduan jendeak alegin egin du, proiektuan sinistu du, guk sinistu dugu eta guztien artean ikuste etorkizuneko Zumaiari itxura polita emango diogula, hor jasotako guztia saiatuko gara egiten. Titular bat, guazen guztiok eskutik helduta Zumaia 2025 margotzera.